Egunon, ongi etorri herri eta komunitateak indartzeko udalgintza eraldatzailea eta kooperatismoa ereiten deitu dugun hontara, dakizuenez zuetariko askok dagoeneko birritan izena emonda zeukazuenez, birritan Arantzasun Gandiagako eraikinean deituta zen jardunaldi batzuk bertan bera utzi behar izan ditugu, alde batetik martxoan, eta gaurko egunez bebai, bertan bera Lagabirri zen dugu modu presentzialian aritzeko kontu hori. Ja, oin ikusi dugu inguan, B-plana martxan jartzea importantia esala, eta orduan egin duguena da, gaurko saioa izetia ikasturte honetan egingo dian hainbat kontun abia puntua ero. Jardunaldiak eurak bebai hola kontemplatzezian, baina, oin inbioguena da aldatu, eta beste modu bat topau zuetan gana iristeko. Orduan, planteamendu berri horren berri beinatek emongo dago ondoren, ni Ariane Kareaga naiz, lanki ikertegiko, Mondragon Unibertsitateko kooperatibismoan ikertegiko kidea, eta eraberian kofabrikako koordinatzaietako bat. Nire alde menian, pantailan bestalian ikusten duzu bai, Beinat Irasuegi dagola, Beinat Irasuegi talaioz kooperatibako lanbazkidea da, eta eraberian, olatuko peko kide bai, eta gero, beste hainbat tokitan ekonomia sozial eraldatzailea sustatzen da bilena. Bai olatuko pek, bai lankik, Mondragon Unibertsitatean bidez, bai Unibertsitate Publikotik Gezki Institutuak eta nagusiki azken urtetan Gipuzkoako Foru Aldundi babespean eta olatuko pen artean lankidetza sarean lantzen du kofabrika, eta kofabrikan baitan kokatzen dira jardunaldi honek, eta gaur esatera goia zen guztia bebai. Gitarauai dagokizunean, sarreratxo honen ostian Beinatek hartuko hau hitza, eta Beinatek esplikauko esku Arantzasuko jardunaldietarako aurrikusta zeuan egitaraua, eta beran zentzua, beran pertinentzia, eta ingo dau kokapen bat, kokapen bat lotzen lurralde ekosistemak, eta hor kooperatibismoa, udalgintza eta lurralde dimensioa lotzen saiatuko da. Ondoren, ni saiatuko naiz esplikatzen kofabrikan oin arte, garatu duzen metodologia tresna eta barren inguruan zehaztasunak emoten, eta gure ustez klabe batzuk, ero zeintzuk izan aldean klabiak guk kofabrikatik, konpartidu geinkenak eta konpartitzea nahi duzenak, eta hor, xehetasunetan sartuko gineke, eta, bukaera alderan, ero bukatu aurretu bai, gustatuko jakun, zuen aldetik, kezkak, ero hausnarketak, iritzixak, alderak, ero danadalakoak, itxia. Hortarako bidea daukazue horre txata, eta txatian idazten joan, nahi dozuen galdera, komentario edan adalakoak, eta bukaera aldian, edo igual tartian bebai, erantzungo batzuk, eta norbaitek hitza hartzea nahiko baleu, aukera gongo zan bebai, batzeko. Hortarako esan inbiako zeban txatetik, hitza hartzea nahi da bela, ze, honek ogoltza moduan funtzionatzen da bai. Plataforma honetan ogoltzara igo biharra dago mikrofonua eta kamarak aktibatuta eduki ahal izeteko. Hortaz, momentuz bidea zuen parte hartzerako txatetik, eta, nire aldetik, Beinati hitza pasago aurretik, esker berezizak oinatiko udalai eta Arantzasuko Gandiagako langilei, birritan, jardun duelako erekin elkarlanian eta zehazten detailera jatzen, eta azken momentuan bixetan atzera bota behar izen duelako, eta alatabe prestutasuna agertu dabelako gurekin lanian jarraitzeko, eta zentzu horretan eskerrak emotia. Eta, oin Beinatek esango hau zenbat jente garen konektauta, eta Arantzasuko jardunaldien inguruan, egitaragoa zein zan, kokapena, eta berak nola ulertzen daben lurraldea, kooperatibismoa, eta udalgintza, nola lotzen dituan. Zure da hitza, Beinat. Kaixo, hemen konektatu zehazten guztioi, momentu honetan 53 pertsona gaude konektatuta, eta egia esan oso pozgarria da. 53 pertsona kondizio berezitan, B-plana deitu diogun honetan gurekin egotea.
Azkenean, komentatzea ere, hori ez, gaurko eguna guretzat kofabrikan lan egiten dugun eta kofabrikan saretzen gehan eragilentzat, egun oso garrantzitsua zen, berez urte osorako hildo bati hasiera eman nahi geniolako, ez? Udalgintza eraldatzailea deitzen duguna, gero sartu naiz fiskal markoa ematen honi buruz, udalgintza eraldatzailea, kooperatibismoa, lurraldea, hori nola landu formaziotik ere, ez? Guzti hori landu nahi genuen gaur Arantzazun hasita. Arantzazun, azken hau 3. urtea litzake jardunaldi bat egiten dugun Arantzazun, guretzat garrantzitsua da bertan alde batetik Oñatiko udalarekin harremana eta elkarlanerako aukera ematen digulako, baina beste batetik ere uste dugulako Arantzazun bertan sortzen dela halako giro berezi bat, ez? Kofabrikan landu nahi ditugun gai orokorrei nolabaiteko zentralidadea emateko edo gaitasuna daukana. Martxoan saiatu ginen egiten, martxoan dena prest genunean iritsi zen konfinamendua, orain ere saiatu gera urte hasieratik lehenbailen egiten, presentzialtasunari guk garrantzia ematen digulako batez ere harremanen lanketarako, saretzerako ezinbestekoa dela ulertzen dugulako, nahiz eta orain online egiten ari hau presentzialtasuna guretzat oso garrantzitsua da, baina orain ere zirkunstantzia bereziak tokatu zaizkigu, alarma egoera batean gaude eta ulertzen dugu ere mugikortasuna exigitzea hainbeste jenderi, alde batetik ere ez dela egokia. Eta orduan pentsatu eguna da B-plan batera jotzea. B-plan horretan printzipioz Arantzazun eskaintzekoa ginen hainbat eduki online formatuan emateko asmoa daukagu, baina denboran zatituta. Baina saiatuko gara ere aldela, gauzak baretzen dienean eta beti ere neurriak osasun neurriak kontuan izan da, saiatuko gara ere presentzialtasunari toki bat egiten. Oraindik ez dakigu nola, hori ere zintzoak izan nahi dugu, alde batetik orain gaurtik hasita antolatuko dugun webinar dinamika hau oraindik erabat lotzeko daukagu, dakigunean jakinaraziko dizuegu eta horregatik ere erabiliko dugu, bizkat gaur hemen, online sortzen nahi gehan, ja 55 pertsonako saretxo hau, webinar saio horiek ere zuen artean zabaltzeko eta saiatzeko gaur konektatzen zehaztenak ere hurrengoetan konektatzea eta osoa izango den eduki bat jasotzea. Baino esandakoa, presentzialtasunari ere toki bat eginez. Nun eta nola, oraindik ez dugu erabaki, egoerak eta eguneroko aztoratu honek erakutsiko digu nola egin, zeren garrantzia ematen diogu. Eta uste dugu lortu nahi dugun helbururako dela azkenean udalgintza eraldatzailea, kooperatibismoa, lurralde eragileekin lotzea, hori egiteko saretzea eta harremanak lantzea beharrezkoa dela. Eta horrek ere eskatzen dula guk sare horretan gaudenok elkarren artean ezagutzea. Orduan, hori uste dugu saiatuko egiten, gaurko webinarrerako izena eman dezutenen zerrenda badaukagu, printzipioz zuekin kontatzen dugu, baina norbaitek ere ez baluke parte hartu nahi hurrengo saioetan, esatea dauka eta guk hori ere kontuan izango dugu. Azkenik ere, Arantzazun egitea garrantzitsua zen, 3. urtea zelako Arantzazun egiten genuna, nolait Arantzazu guk hartu dugu pixka simbolo bezala, kofabrikatik egin nahi ditugun eraldaketa prozesuak bertan plazaratzeko, badelako Euskal Herrian toki garrantzitsu bat, eta guk tokia daukan garrantzia eta estrategikotasuna erabili nahi dugu ere kofabrikaren eta kofabrikatik egin nahi dugunaren zerbitzura. Horregatik, Arantzazuren zatitxo bat ekarri dut kamisetan, hori egingo dugun bisitan, noizbait egingo dugun bisitan esplikatuko dizuet, baina tartean ere online egin badezakegu zerbait Arantzazu ezagutzeko eta bertan 60-70 hamarkadetan egon zen abanguardiaren nolabait
printza batzuk zuei emateko aukera baldin badaukagu, ba hori ere formazio eduki horietan edo ez, edo zabaldu nahi dugun horretan sartuko dugu, ikusiko dugu ere nola. Aurten egin nahi genuen saioa, bueno, aurtengoa 3. urtea zen. Aurreko 2 saioetan bi gai landu genituen bereziki batean burujabetzak edo eta burujabetza ez, Euskal Herrian daukagun burujabetzan ideia politiko horretatik, nolabait burujabetza materialera transito bat egiten saiatu ginen burujabetzak pluralera eramanez, eta hor azaldu ez, nola energia burujabetza, elikadura burujabetza, lanaren burujabetza, hainbat burujabetza estrategia eta praktika egon daitezken, benetako burujabetza paradigma bati atxiki behar dizkiogunak, ez? Eta ikuspegi hori ematen saiatu ginen, guk ikusten dugulako kooperatibismoan gertatzen ari den 5. olatu horretan badagola burujabetza sektorial deitzen den horietan edo mugimendu handia, ez? Energia kooperatiba sortzen dira, Goiener bezalakoak, edo finantza kooperatiba daude, FIAR edo COP47 bezalakoak, gure lurraldetan ezagutzen ditugu, ez? Elikadura burujabetzaren inguruan sortzen ari diren hainbat eta hainbat proiektu kolektibo, ba horri eman nahi genion agendan ere toki bat. 2. urtean berriz gehiago lurraldeaz, ez? Eta lurraldean izan beharreko estrategietaz aritu ginen. Azkenean, egiten dugun guzti hau, nolabait lurraldetua dagoen heinean delako benetan eraldatzaile. Hau da, diskurtso bat eduki ezakegu, praktika batzuk izan izakegu, baina hori ez badegu lurraldetzen eta benetan gure lurraldetan, eta hori definitzen saiatu ginen, lurraldetan kokatzen modu ezberdinetan eta estrategia ezberdinekin, diskurtso asko ingo dugu, baina ez gera iritsiko, lurraldean bizi dien pertsonentzat eta jendartearentzat benetan eskaintza eraldatzaile bat egitera. Orduan hori izan zen 2. urteko kontua. Eta aurten egin nahi genuna zen nolabait lurralde horietan egon behar duen edo existitu behar duen subjektuaren definizioa egitera eta nolabait hori udalgintzarekin lotzea, gero sartuko naiz horretan. Eta horretarako, jardunaldia geneukan zatitua 3 bloketan. Lehenengo bloke batean, udalgintza eraldatzailea lurraldeetan garatzeko gakoi buruz hitz egin nahi genuen, pixka bat ere, marko teoriko bat eman, zen hor konzeptu asko nazten dira udalgintza lurraldetu edo eraldatzaile bat eta zari ganean, hor askotan municipalismoa hitz egiten da. Guk, igual Euskal Herrian gutxi erabiltzen dugu municipalismo hitza, baina berez, igual municipalismoa jasotzen du, guk udalgintza eraldatzailetzat ulertzen duguna, zen askotan daukagu joera, udalgintza ari garenean, udalgintza eraldatzaileaz instituzioaz, eta instituzioan egin daitekenaz jardutera jotzen dugu askotan. Eta guk udalgintza eraldatzailearen markoa planteatzerako orduan, planteatzen duguna da hori zabalagoa dela. Udalgintza eraldatzaile hori dela, nolabait herrigintza, udalgintza praktika eraldatzaileak, municipalismoa deitzen den hori jasotzen duen eremu hori. Eta nolabait horri marko bat emateko nahi genuen, Oñatiko alkatea Izarro Elortzak parte hartzea gaurkoan, Redinam sareko Isa Alvarezek ere municipalismoari buruz estatu mailan egin duten ikerketa eta pixkat praktika ezberdinen eta arazo ezberdinen olako kontakizun bat egitea nahi genuen, ikusteko ere, beste municipalismoa igual estatu mailan ulertzen denetik Euskal Herria nola ekarri ulertzeko denok, eta gero Pello Otxandian horrekin sortuko herrigintza arduradunarekin, nahi genuen pixkat udalgintza eraldatzaile horri Euskal Herriko ikuspegi bat eman eta ikusi nola ulertzen dugun Euskal Herrian udalgintza eraldatzailea izan daitekela, udalgintza herrigilea ere deituko liokena Pellok gaurko saioan, eta pixkat horrekin zera hori egin, Oñatiko kasu konkretua, estatu mailan dagoen municipalismoaren inguruko ikuspegi ezberdinak eta Euskal Herrian udalgintzarekin auki dezakegun laiteko
ikuspegia ere ekartzea. Horrekin marko bat eraikitzen hasteko, helburua ere zen marko definitibo bat ematea baizik eta guazen, elkarren artean hitz eginez, marko bat eraikitzen hastera. Behar degulako, benetan gure lurraldeak eraldatzeko estrategiak martxan jarri nahi baitugu. Bigarren bloke batean, azaldu nahi genuen, kofabrikatik nola ari garen lantzen hau. Kofabrikatik nola ulertzen dugun, udalgintza eraldatzailea espazio bat, kofabrikan planteatzen dugun ekintzaritza sozial eta kooperatiboaren zabalpena egiteko, lurraldeetan dauden beharrak kooperatibismoaren bitartez erantzuteko edo proiektu kooperatiboen bitartez behar horiei eman behar zaien erantzunak martxan jartzeko, eta hori kofabrikatik nola ari garen egiten, bereziki proiektugintzaren sustapenarekin, dela igual kofabrikaren parte ezagunena, baina baita ere formazio aldetik eta bereziki igual ikerketa aldetik ere azken urtetan egin dugun lanketa azaltzea eta sortzen joan garen tresnak eta ezagutza zuekin konpartitzea. Hori zen asmoa eta bloke horretan parte hartu behar zuten lanki ikertegiko Ariane Kareaga burkideak eta Eneko Etxezarreta gezki ikertegiko ikertzaileak, azkenean ere, pasaden urtean, lehenengo Arantzazukoa egin bagenun martxoan ez zuen denbora emango, baino proiektuak aurrera jarraitu dunez, gezki ikertegiko lankideek ikerketa bat amaitu dute eta asmoa zen ikerketa horren berri zuei ematea. Hori zen gaurko asmoa, baino hori egingo dugu, momenturen batean. Hirugarren blokean berriz, beste elementu bati eman nahi genion garrantzia, eta da, askotan ikusten dugu lurraldean proiektua lantzean, baina baita ere udalgintzatik hainbat ekimen edo proiektu egiten dienean, oso modu isolatuan egiten diela, askotan, bakoitzak egiten du alduen eremuan bere irakurketa propio batekin, baina gero saretzeko itura gutxi daukagu. Eta kooperatibismoak zerbait erakusten badigu da, saretzearen zentraltasuna. Orduan, ikusten dugu ere udalgintza eraldatzailearen marko bat landu nahi badugu, saretzea ere egin beharko dugula marko horretan. Eta beharko dela udalgintza eraldatzaileko esperientzia bai batzutan instituzional, beste batzutan herrikoiago batzuen artean saretze bat bilatu beharko dugula. Horretarako hiru islari edo izatekoak ziren gaur Arantzazun, bat Javi Asurmendi udalbiltzako lehendakaria eta berak azaldu hartzegun pixkat udalbiltzaren hildoetatik, dituzten hainbat proiektutatik, horien artean adibidez auspotu proiektua, nola erantzun udalgintza eraldatzailetik ikusten dien lurraldetako beharrei, kasu horretan, auspoturen kasuan, Euskal Herrian, bereziki, despoblamendua eta pixka bat, horrelako logiketatik eta nolabait sozioekonomiaren bide nagusietatik kanpo gelditzen ari diren lurraldeetan. Iruditzen zai gainera, kasu interesgarria dela, zen uste benetan zailago daukaten lurraldeetan edo baldintza okerragoetan dauden lurraldeetan gai bagara udalgintza eraldatzaileko proiektuak egiten, uste horrek erakutsiko digula ere, baldintza hobeak dauden lurraldeetan zein diren egin beharreko bideak. Ahaztu gabe, lurraldeen artean eman beharko liratekeen elkartasun eta kohesiorako estrategia. Hori, alde batetik, Javi Asurmendiren partetik. Baina, asmoa genuen ere, Kataluniatik ekartzea xarxa de municipios de economía social y solidariako kideak. Izan ere, Katalunian duela 5 urtetik sare bat sortu dute, ekonomia sozial eta solidarioko politikak egiten dituzten udalen artean. Eta hori da
sare hori, eta hori, esperientzia hori ekartzeko asmoa geneukan, esperientzia interesgarria, saretze bat ematen dulako udalen artean, gai konkretu batean, eta gai konkretu hori da ekonomia sozial eraldatzailea, guk, nolabait, oso erdigunean jartzen dugun elementua, hori udalgintzatik eta sare moduan nola egiten den ezagutzea interesgarria zen guretzat. Eta, azkenik, Leire Udabe, Lakari Kooperatibako langileak eta kofabrikako kideak ere, ekarri bartzigun kofabrikan eta hainbat ekimenetan nola ikusten dugun ere egin behar dugula lurraldetze hori sare moduan, sujetu saretu moduan esan dezagun. Orduan, hori zen asmoa Arantzazun egiteko. Orduan, gu nahi duguna da, Arantzazurako gaur egun batean egiteko geneukan asmo hori, egun batzuk ekartzea eta online egitea. Edukiak, berdinak, antzekoak, edo inkluso osatuak izango direlarik, hau da. Saiatuko gea, bloke horiek edo, igual blokeak pixka bat aldatuta, beste forma bat emango diogu edukiari, baino, nolabait, osotasun horretan edo eman nahi genuen edukita formazio hori, zatitutako online saio batzutan ematea. Adieraziko dizueguna denboraz noiz eta nola izango dien, eta gainera, pentsatzen dut, horietako bakoitzera izena eman barko dezutela, orduan, jungo gea hori hobeto azaltzen. Gaur egin nahi genuen beste parte batzen, lun txiki bat, eta Arantzazuko basilikara eta hango arte eder horretara bisita bat. Hori, beste momenturen batean nola bait, egiteko konpromeso hartzen dugu, edo, mintza saiatuko gea. Zen, segurazki, beplanak ere izan barko ditugu horretarako. Orduan, hori zen asmoa eduki horrekin jarraitzea, hori zuei eskaintzea, parte hartzaile izatea ere du asmoa, hau da, zuek ere pixkanaka ikusten baizute, osatu nahi dugun marko horretan, badaudela adibideak edo edukiak interesgarriak edo pertsonak interesgarriak izan daitezkenak, gustora jasoko ditugu eta horrekin saiatuko gea egiten horrelako programazio koherente bat. Orduan, hortik abiatuta eta asko luzatu gabe, gaurko berezitasun bada, gaurko webinarra asmo daukagula oso motza egitea, sarrera moduko zerbait ulertzeko, zuei ere zuen egunerokoan denbora usteko, baino saiatuko naiz ere egin nahi dugun honi nola egiteko marko txiki bat ematen. Marko horretan, ja aipatu dituten hainbat elementu agertuko die, baino nola ditu, urte kurtso honetara begira, landu nahi dugun, marko horretan nazten die hainbat elementua aipatu duten bezala, municipalismoa, udalgintza eraldatzailea, herrigintza, kooperatibismoa, askotan gainera planteatu dienak oso modu dikotomikoan, hau da, herrigintza eta udalgintza, dikotomia bat, hau da, bat edo beste edo bien arteko oreka ezinezkoa izango balitz bezala. Municipalismoa, batzutan tratatu dugu municipalismoa kanpotik datorren bat bezala, ideia bat bezala, nik uste Euskal Herrian badagonean municipalismorako izugarrizko ohitura. Hainbat udaletan, lurraldetan, municipalismoa ulertzen da, nik uste, ez termino bezala, baina bai praktika bezala, eta Euskal Herria da oso aberatsa municipalismo praktiketan. Baina, igual ez dugu ere hori nolabait sistematizatzera edo gure lurraldean egiten ditugun ekintza politiko eta sozioekonomiko nolabait erdigunean jartzea ez dugu lortu. Eta beste, dago ere kooperatibismoa, lurralde batzutan ulertzen dena, lurralde horretako aktore principal bezala eta ulertzen da, harreman auki behar dula udalgintza eta herrigintzarekin, baina Euskal Herriko beste toki askotan ikusten da sektore isolatu bezala edo praktika konkretu batzu, baina ez dutena nolabait lurraldeko estrategia sozioekonomiko eta politikoekin loturarik. Nik uste lortu beharko genukeen markoa da guzti
guzti hau, dikotomiari gabe barne biltzen duen marko bat. Zein izen jarri behar diogun, udalgintzara aldatzailea, herrigilea, municipalismoa, hori erabakitzen joan beharko dugu. Nik uste daukagu arazoa terminologian, eta beste bada, ulertzean, hau, praktika hauek eta estrategia hauek izan daitezkela oso zentralak, bat, jardun politikoan, gure herrietan egiten dugun jardun politikoan, baina baita ere, gure lurraldetako garapen ekonomikoko estrategietan. Nik uste ere hori beti ere alde batera uzten dena. Zertarako behar dugu marko hau, nik uste justo horretarako. Gure herri eta lurraldetako garapen ekonomikoko estrategiak berreskuratzeko. Eta herritarrok ulertuta, herrietan bizi garen herritarra, baina baita ere eragile antolatuak, herrietan gauden eragile herrigintzako edo kooperatibetan sozioekonomikoki antolatu dauden eragilek ere izan dezagun zeresana eta erabakitzeko gaitasuna gure lurraldetako estrategia sozioekonomiko horiek, garapeneko estrategia horiek nola izango diren erabakitzerako orduan. Nik uste da puntu udalgintzara aldatzailea daukan bete behar estrategiko handienetako bat. Eta zergatik udalgintza eraldatzailea, izen horretan lotu nahi ditugulako, alde batetik udalgintza, oso instituziotara ulertzen dugun praktika politiko estrategiko horiek, eta ekonomia sozial eraldatzailea kooperatibismotik egiten ditugun, kooperatibismo eraldatzailetik ere egiten ditugun praktika horiek. Horiek lotu nahiko genituzke eta nolabait estrategia bateratuetan edo kokatu. Behintzat gutxinez, marko berdinean jarduteko aukera landu. Eta hori esango dizuten nola egiten da, nik uste lehenengo gakoetakoa da, lurralde subjektuak sortzen joan beharko garela. Ez dut esaten ez daudenik, badaude, baina tokian toki ere ezberdina dira, baina bai usteet ez daukagula lurralde subjektu horiek sortzeko estrategiarik. Hau da, badago edo ez dago, baina ematen du zerbait espontaneoa izan beharko balitz bezala, eta ez, lurralde subjektuak behar ditugu, benetan marko horretan gero estrategia garatu halko baditugu, eta benetan subjektu hori nola eraikitzen dugun horrek ere markatuko dulako benetan lehen esan duguna, hau da, erabaki sozioekonomikoak, garapenari buruzkoak, benetan herritarren esku, lurraldetan bizi eta lan egiten duen jenderen esku ari gara jartzen, edo beste instituzio batzutatik edo diru laguntza bitartez, determinatutako estrategietatik ari gara egiten, Hau da, behar ditugu subjektu eraldatzaile autoeratuak eta autonomiarekin lan egiteko gaitasuna izango dutenak, eta hori eta espontaneoki egiten. Egon daitezkena baldintza hobeak edo okerragoak lurraldeen arabera. Egon daitezke toki batzuetan subjektuak ja eraikitzen edo inkluso eraikita, eta beste batzuetan desertu bat izatea, eta jendea eta proiektuak oso atomizatuta egotea. Horrela lan egin beharko dugu, hau da, lurralde bakoitzan ikusi beharko dugu zein den bertako egoera, eta hortik abiatuta landu beharko ditugu subjektu propioak, Nahi iruditzen zait, ulertu ezakegu Debagoienan badagola horretarako prozesu bat, inkluso, Debagoiena 2030 prozesuaren baitan, orain ere, hor, eragileak, kooperatibismoak indarra daukan, eragile kooperatiboak indarra asko dauka, beste ari bat izan daiteke Goierrin biziola hildoarekin sortzen ari den subjektua, hor gehiago, nolabait, kooperatiba eta enpresa handietatik aparte Goierrin aktibitate sozioekonomikoa eta Goierri eskualderako nolabaiteko ideia bat daukaten eragile txiki eta pertsona asko elkartu dira subjektu hori sortzen hasteko, eta prozesua interesgarria. Beste toki batzutan udalgintza da
udalgintza instituzionala da, igual, sujetu hori sortzeko iniziatiba hartzen duna, eta okurritzen zaita diez, Hernani eta Beterri buruntzan, Iturola espazioa sortzeko, eta Iturolaren baitan sortzen nahi dien harreman sareak eta estrategiak lantzeko, hango udalak egiten ari diren lanketa, Dira, 3 lurralde ezberdin, 3 bide ezberdin eramaten dituztena, baino ulertuta ere sujetu horren sorkuntzan. Eta gero daude, beste Euskal Herrian zabalduta, beste esperientzia asko ez naiz luzatuko horretan, interesgarria da gu ezagutzen joatea eta guztion artean hoien ezagutza zabaltzen joatea, baina badaude ere lurraldeak nun sujetu hori inexistentea den eta ez dagoen ere prozesurik sujetu hori sortzeko. Lurralde horietan zer egin behar dugu, nola sustatu, nola lortu bertako eragileak engaiatzea horrelako prozesuak egiteko. Eta sujetu horrek zer egiteko galdetuko diazue. Eta hori da igual oinarrietako bat, horrelako sujetuak eta estrategiak sortzea ideia baten baitan, askotan konplikatua da. Gertatu daiteke, baino esango nuke orokorrean konplikatua dela ez badaukagu zer egin hori. Eta zer egin hori definituta baldin badaukagu, edo baldin badaukagu praktiken bateria bat, edo tresnen praktiken eta metodologien bateria bat, igual erresagoa izango da. Eta hori da, ekofabrikatik ere, plazaratu nahi dugun ideia, guazen, ideia markoa lantzera, guazen, sujetuaren ideia politikoa hori lantzera, harremantze lan asko behar duguna eta bar, baina guazen ere tresnak eta praktika konkretuak mahai gainean jartzera zen. Hori izango da, segurazki, beste guztiari nolabiteko funtsa edo emango diona. Eta zer egin dezakegun lurraldetan, lurraldetan egiten diren hainbat gauza, eta gu ere kofabrikatik sustatzen ari garen hainbat gauza. Eta hor, okurritzen zaizkitenak, baina azteko lurralde diagnostiko propioak egiteko gaitasuna izatea. Hala, gure lurraldea nola da, gure irakurketa propio bat egitea lurraldearena. Hori kofabrikaren formazioetan ere pixkat lantzen dugu, baina gero hori praktikara eraman da, ikerketa behar da, lurraldea ezagutzeko metodologiak landu behar dira, eta hori batzutan izango da, gaitasun handiko proiektu bat, eta beste batzutan oso modu xumean daukagun ezagutzarekin egindakoa. Beste bat, aipatueten Iturola bezalako espazioak, hau da, ekonomia sozialera aldatzaia eta udalgintza eraldatzaia lotuko diren espazio fisikoak lortzen joatea, proiektuekin noski, baino guk erreferentzia gune bezala erabiliko ditugun espazioak sortzen joatea, proiektu ginta sustatzea. Hori da igual, azken urtetan gehien egin duguna eta igual komodoen sentitzen geana, baina bere zailtasuna dituna eta da, lurraldetan agertzen diren proiektuak laguntzea, baina bestalde ere, diagnostikoaren bitartez, saiatzea identifikatzen lurralde hortan ze behar dauden eta behar horiei erantzungo dieten proiektuak lantzen. Gero ere finanziazioa beharko da, funtsak beharko ditugu, autonomia sortutako funtsak benetan guk, sustatu nahi ditugun proiektuak diruz ere lagundua izateko, saretzea beharko da, bai lurralde barruan bertan, lehen esan deten bezala sujetua sortzeko, baina saretzea beharko da ere lurraldeen artean. Zeren, lurralde bakoitza oso ezberdina da, eta batzu gaitasun gehiago daukate, beste batzu gutxiago, baina hor ere elkartasuna eta kohesioa oso garrantzitsua dira. Eta ikerketa ere beharko da, ez diagnostikoaren ikuspegitik bakarri baizik eta sortzen diren beharrak batzutan espezifikoan izerdakit sortu zaiguna, etxe bizitza kooperatibak egin nahi hori, ikerketa behar da ere jakiteko, nola sustatu daitezkeen horrelako proiektuak, ze baldintza bete behar dituzten, bai sozialak, bai teknikoak horrelako proiektuek gauzatu alizateko. Orduan, gai espezifikoetan eta gai orokorragoetan ikerketa ere beharrezkoa da. Eta azkenik, formazioa eta formazioa, ni ez dakit, inkluso hemen gaur Mondragon Unibertsitatean gaudela aprobetxatuz eta
esan da ere Mondragon Unibertsitateak eta berez Mondragoneko esperientziak eman dion garrantzia formazioari nik uste luzera begira ere ekonomia sozial eraldatzailean gauden aktore berriek, olatukopek, lurralde aktoreek, udal hontan, sare hauetan sartu nahi duten udal eraldatzaileek nik uste formazioari garrantzia ematea oinarrizkoa da. Zen ez dago eraldaketari formazio hori gabe. Eta formazioa gaina epe luzeko prozesua da. Ez da formatu eta benga, dena aldatzen hasiko gara, baizik eta akumulatiboa den metatze prozesua da. Orduan planteamendua hori, formazioari garrantzia ematea eta horrelako proiektuak, horrelako estrategia garatu nahi ditugun lurraldetan, formazioa nolabait gure estrategietan ere txertatzea. Eta hori da, bueno, hainbat tresna, batzuk fabrikatik ingo dituguna, beste batzuk udaletatik egingo dira, beste batzuk beste eragile kooperatiboek egingo dituzte, baina tresna guzti horiek ere nola landu ditzakegun modu saretuan, elkarlanean, eta bueno, aurrera begira gure lurraldeak eraldatzeko asmoarekin. Kofabrikatik hainbat gauza batzuk egiten hasi gara, orduan gaurko asmoa ere da, kofabrikatik egiten dugun hori pixka xeago zuei azaltzea, eta ikustea ere kofabrikak zertan balio dezaken lurraldetan estrategia eraldatzaile horiek martxan jartzeko, eta hori Ariane Kareaga lankideak egingo du, orduan berak azalduko dizue. Kaixo berriz, bueno, denpora kontuak eta hola, bai, 3 ordulaen aurre ikusten ginoan, Beñatek beran zatitza luzi hau indau, orduan, bueno, 10 minututan bukatzen duten, eta, sariatuko naiz Beñatek esandako batzuk ez errepikatzen. Bueno, helburua bai da, azken urte hauetan, kofabrikan bueltan, eindako lanetatik eta esperientzietatik, segako, irakasgaietara ditugun, eta horre konpartitzia zuekin, bai. 2014an hasi ginen lehenengo edizioakin, eta, bueno, desberdin arteko elkarlane estu batetik, guk uste dugu ekintzailitza sozial kooperatiboa ulertu eta sustatzeko, eta itxeko modu batzuk, metodologia propio batzuk, eta neurgailuak sortu ditugula, bai. Hortan, bueno, bidelagun nagusi, erofinantzatzaile nagusi, Gipuzkoako Foru Aldundia izen da, eta kofabrikak hasieratik eduki dau bi helburu estrategiko. Bat, proiektuak sustatzea, ekintzailitza sozial kooperatiboan oinarritutako kooperatibak eta lanaren burujabetzan oinarritutako ekimen ekonomikoak martxan jartzea. Eta bigarrena, izen da tokiko ekosistemak kooperatiboak lurraldietan sortzen laguntzia. Eta hor, oinarte, eduki duzen, lan hilduak ero, nagusik izen dira saretze dinamikak, jardunaldiak, Beñatek aipatu itxuanak, arantzasunin izen dianak, eta ikerketa eta sistematizioen dimensioa. Eta 3. bat izango litzake guretako bai estrategikoa dena dela bidelagunen eskola, ez? Proiektuak akonpainatzeko gai izango dien eta sustatzeko gai izango dien pertsonak eta ahalduntzia, ez? Gero, kofabrika bera, repiklabilia izen da izen, ez? Eta zentzu horretan, lurraldia beti hasieratik egon da presente kofabrikan, eta hor, beterri buruntza udalak izen da, eta da proiektuko kidelen ez dut aipatu, baina eta lurraldean dimensioa, berak emondau, eskala mikroan esan digun, ez? Beñatek jardun dau maila makroan, estrategia beharraz, markoa jarri dau, eta nioin kontatzera noian aia da gehiago, maila mikro mesora pasauko naiz, bai. Esan bezala hor guretako esperientzia oso interesgarri izen da Iturola, eta azkenengo ikasturtean, ikerketak, lehen aipatu dau gezki ikertegisak eindako ikerketia Beñatek, beste ikerketa batzuk izen dira, 4 kasu azterketa egon dira, eta aztertu da Debagoina 2030, aztertu da Iturolan kasua, aztertu da Basaburuako Ernaizu kooperatibaren kasua, eta Sakanakoa Nafarroan. Nagusiki, eta batez be azkenengo 2 urtetako edizioetan, bai hurbildu dira proiektu komunitarixoak, eta geruta gehiago bai arlo espezifikoei lotutakoak.
horrek bai ekarri eusku guri eta bai jarri gaitxu, erronka handixen aurrian, eta ekofabrikako koordinazioan askotan esan izen du, hemen, herri moduan, erantzun biako gontzen erronka hauei, eta gainera, arlo batzutan ezinbestekoa izango da, hori ez, elkarlan publiko komunitarixoa, gizarte zibil autoeratu alde batetik, protagonistak edo, arloko protagonistak bestetik, eta seguruenez, hurbilen dagoen administrazioa, udalak bebai horrez, parte hartu biako da, hainbat arlotan. Eta hori gainera, haupiako ginak gure ustez egituratze organiko batera, ez? Hori, daron artean zela erantzun erronka batzu, ez? Badakigu zuetariko asko bebai Euskal Herriko txoko askotan oso gauza interesgarriak itzen zabiztela, eta, kofabrikak nahi dau, zu txiki horre danei, auspoa emon eta kofabrikak daukana eskura jarri, batez be, etorkizuna argitzeko, eta gainera, bokazioa hori dalako, ez? Guk daukuena, kofabrikan ikasi duena, gehi garatzen goia zena, daron eskura jartzia, ikusten duelako gu ez garela iristen danera, eta hobetu dala gainera tokian tokiko protagonistak hartzia euren, lurraldean buru jabetza hori, ez? Eta guzti hau zehaitxik, lehen aipatu bezala, azken aldixan inguratu dian proiektua kooperatibo komunitarixuak, seguruenez gizarteko erpin batentzat, bakarrantzat asko dia, ez? Eta arluak bebai anitza dia, ez? Inguratu dia energia buru jabetzan bueltako proiektuak, biomasa lantzeko esate baterako, elikadura buru jabetzan bueltako asko, baina konkretuki ekoizpena lotutako erronka eta lurraren berreskurrapen erronka potolua da, lehen sektorian basogintzan bebai, kultura eta aisialdia eta hezkuntza modu komunitarioan antolatzeko asmo eta bulkadak bebai asko dia, eta hori uste dugu kultura, herri ezitzaien bueltako gauzak, aisialdiaren bueltako gauzak komunitarioa dian einean bebai, beste dimensio batetik erantzun biak jakola, erabilera lagapeneko etxebizitza kooperatibak aipatu dauz lehen beinatek, ekimen asko dare martxan, baina egisa da oztopo administratibo gehi, ez, juridiko, legalak eta, ikerketa beharra egongo da, baina bebai daguna beharra da bebai, teknikoki horrei erantzun behar izetia, zaintzaren esparrua bebai iritsi dira proiektuak eta horren inguruan bebai, uste dugu herri erronka diala eta ezain beste, programa ero kofabrika moduko dispositibo batetik erantzuteko modukoak, tailer txikixen, ez? Metala hilotutako tailer txikixei kooperatibizazio prozesuak, SL-etatik kooperatibetara igarotzeko ero jauzi egiteko bokazio hori daukenak, herri txikixetako kooperatibak, herri kooperatibak, edo herri txikixen biziraupena eta ekonomia sozial komunitarioan arteko loturak itxeko biharra bebai, agertu izen da, eta horrek guzti horrek bebai, ez, eroan gaitxu, gaur hemen esatera goia zenak, eta aurten zabaldu nahi duen hilduei bide emotera, eta uste duelako guk proiektu gintzan, ero ekonomia sozialeko kooperatibak sortzen laguntzeko sortutako metodologiak eta eskura jarri eginkela eta honetan bide batin. Bintzet, klabe batzuk konpartidu nahiko nitxuzke. Gu bai ulertu izen dugu, bai maia makruan zein proiektu konkretu idagokizonian bebai, arnaz luzeko prozesu moduan ulertu bia diala, bai. Gure ustez, herrira etorritza, ero udal, ero elkarlan publiko komunitarioaren dimensiora etorritza, legintzalditzak gainditu eta erakundien logiketatik aratago joan biako litzakien prozesu eta proiektuak bultzatzia ezinbestekoa da. Azken baten egiteko modu ezberdinetatik izateko modu batera, ez? Jauzi itxia da, ero horren parte izeteko, eta horrek eskatzen dau, alde batetik pertsona, bai prozeso proiektua eta ez, eta ingurunea eta estu ingurunea orduan eskatzen da bena da oreka bat hor daren artean, eta hori ulertu bia da, bizitza modu komunitario eta kooperatiboan antolatzia gaur egun, ez dala ohikuena, ez dala benetan gizarteak oroar daukan joera bat, orduan uste dugu horri, beran denporak emon biajako zela, eta, ez dakit, hemen arrasateko kooperatibetan beti erabilizen da, arizmendiarretak erabiltzen eizeban, sin prisa, pero sin pausa, ez? Eta uste dugu hori importantia dela, ez? Argi ukitxan horabidea, ekin eta ekin eta ekin, ez? Hori dela
emaitzak ez diela izango inmediatuak, eta hori hola ulertu bia dela, ez? Eta nik uste dut honetarako kooperatibismoa, lagungarri dela. Funtzian gizartia eta ekonomia antolatzeko eredua dalako eta modua dalako, eta hor, gizartean funtsezkoa dian 3 elementu batzen dialako, bai? Jabetza alde batetik, jarduera, garapena, proiektua bera, eta erabakien parte hartzea. Orduan, 3 elementu horrek, ez, autoeraketa eta erregintzan oinarrituta, eta, hori ulertuta udalak eta horren zerbitzura egongo diala, hor ikusten du elementu batzuk baietz, ez? Herri bateko, edo auzo bateko jardueratan eta prozesuetan elementu interesanta diala, eta inkluso formula kooperatiboa bera, juridikoki kooperatiboa izetia bebai, interesgarrisa izan aldala, modu enpresarialian bebai. Egon leike aukerak saretzeko eta kooperatiban baitan berdin da arlua, ez? Batzeko, udal administrazio bat, erabiltzaileak, lan bazkideak, hau da, ez, arloko jakintza daukenak eta protagonista dianak eta benetan jarduera aurrera ateratzen duenak, gizarte eragileak, ez, eta orduan olako formulak eta bai, esploratzeko bidea uste du badagola, ez? Eta hor, kofabrikak bai, egin dau bide bat. Hola, klabe batzuk aipatu duz bainateke, baina nik berriz errepikauko tola esarrendatuta eta motzia, baina guk kofabrikan egiten dugunetik argi eta duzen kontu batzuk, ez? Eta lehen igual testuinguruak sortzearen garrantzia, bai? Lurralde bateko beharrak identifikatu eta bertako garapenari lotu bai, ez? Sujetu bat ahaldundu bai, eta hor testuinguru bat eta ez, ilusio bat piztearen garrantzia. Berdin da, auzoa dan, herri txiki badan, eskualde badan, bai? Baina hori, dimensio mikro horretan esan digun, ez? Hori, tiratzaile eta sustatzaile izango dan sujetua identifikau, eta hor, gero, formazioa, bainatek aipatu denean klabia da, ikuspegi zalantzeko, modu berian ulertzeko dimensio kooperatiboa, modu berian ulertzeko zer egin nahi dan, modu berian ulertzeko, danon arteko elkarrana garrantzitsua dela, konfiantza sortzeko danerako, ez? Testuinguruak sortzen laguntzen, formazioa igual elementu bat izen alda gure ustez. Ezinbestekoa pentsatze jaku saretzea elkarrekintza esperientzia eta testigantzen trukia, hori bainateko aipatu dau, ez? Beste esperientzia batzuk ezautu, ez dakit kulturan asmatu badau azpeitira joan, ikusi ekarri, zentzu horretan, ez? Trukia eta esperientzien banku bat ondo ongo litzake. Eta gero ikusten dugu ezinbesteko eta gure kasuan bide laguntzena, ez? Akonpainamenduana, ez? Kanpo begira batetik, horregotia, ez? Biadian elementuak eta sortzen, ez? Eta azkenik oso importantea bai guretzat, txikitik eroingarri txika hastia eta ekintzatik abiatzea, bai? Gero lotuko da hori iparrakin, estrategiakin eta dana alakoakin, ez? Baina hori ekintzatik abiatzean kontua eta ez dakit, ez? Ekintzatik pentsatzea importantia pentsatze jaku, ez? Eta zentzu honetan hainbat kontu zehatz dauzko partekatzeko, bai? Egisa da bide luzia daukoela arlo honetan itxeko, baina, badauzko gauza batzuk uste duenak interesantia diala arlo honi bultzada bat emoteko, bai? Eta bat da, formazio eta bide laguntzetarako daukagun zikloaren metodologia. Guk aratu dugu azken 4 urtetan, hori ez, bai formazio ikuspegisakin, bai bide laguntzatik, eta bai hori neurtzeko adierazle sistema baten bidez, 5 elementu batzen daben ziklo bat, ez? 5 elementu ero 5 dimensio. Bata da xedia, ideia, proiektuaren dimensioa, bestea da lantaldia, sustatzaileak izango zianak eskualde baten, komunitatea harremanak eta saretzea da beste bat, eta hor bertan kokatzen da komunikazioa da bai, bidegartasun ekonomikoa da beste bat, eta lurraldearen dimensioa eta eraldaketa soziala da azkena, bai. Eta hori uste dugu, tresna bat izan aldala oso konkretua, da euskalako beran formazio saio, da euskalako beran tresna espezifiko, gidak eta olakoak, eta, hori izan aldala lurralde baten aplikatzeko moduko egokitzapenakin da, eta hori ikasturte honetan ingo, baina uste dugu interesantia dela. Badauku bai bide batin da egituratzeko eta artikulazio kooperatiboan formula integraletan eta berritzaileetan
jarduteko bidetxo bat, estatutuen gidak, eta zentzu horretan bebai, lehen esan duena ez, bazkide mota ezberdinetan oinarritutako, artikulazio organikorako elementuak eta pistak bebai, garatzen diar dugu eta garatuta dauzkagu batzuk, ez? Daukagu bebai, zaintza kooperatiba integral baten kasua xe aztertuta eta jasota, eta hori asmoa da, didaktifikau apur bat, eta argitaratu eta danon eskura jartzi ikasturte honetan ziar. Badaukagu bebai bide laguntza eskola bat eta bertan, bide lagunendako dekalogo, bide lagunendako tresna sorta, bide lagunendako gidak eta abar, eta hori bebai uste du oso interesanti izan aldala, eta etorkizunean bebai, ez dakit, bide lagun eskola hori lurralde erenbura zabaltzia. Eta bebai garatu izen duena desente da, erabilera lagapeneko etxebizitza kooperatiboen ereduan gainean, lan eta material sorta bat badauko, eta orduan, hori bai jarriko geunke eskura, eta honek dira igual, borobilen dauzkoguenak. 2020-2021 baterako, dauzko, hortik ez, oina aipatu duten batzutatik sintetizatu eta didaktifikatzeko bihar bat, eta hori eskuragarri jartzeko bihar bat, eta dauzko erronka berrixak bebai. Bai da gure asmoa 2019-2020an garatu dan lehen behinateka aipatu denak eskiko kidiekin dako lurraldea eta ekintzaritza kooperatiba sustatzeko marko propositiboan argitalpena prestatzea, hori argitaratzea. Adierazle sistema bera oindala bi ikasturte garatu zana, eta horrek marko bat emondotza ekofabrikai bebai, eta horren lanketak Monseban bebai eragileon arteko, ekintzaritza sozial kooperatiboa ulertzeko modu berdina, eta hori bebai badauko erronka tresna erabilgarri bihurtzia, adierazle batzuk gutxitzia, sintetizatzia, eta horren aplikagarritasuna eta aztertzia, eta tresna moduan garatzen bukatzea. Eta asmo potoluena, baina uste dugu igual, benetan eraginkorra bai da, hola ditu dut zau, eta igual pretensio zua da, baina kofabrikaren eskuliburu moduko bat prestatzia eta alba da, danon eskura jartzia, ez? Hor ingonkena da, azken lau urtetako, azken lau edizinotan pilatutako jakintza, tresna, metodologia, eta, bai uste dugu kofabrika bera erreplikatzeko moduko, dispositiboa dela, eta danon eskura jarri behar dela, tokisan tokiko eta lurralde egin alizeteko, eta, hortan ez, sinetzita horretan, eta programaren zentzua, izaera metodologikoa, eta dana jasoko leuken eskuliburua etxeko asmoa dugu. Eta azkenik, oso interesantia pentsatzen jaku, bebai, kooperatibizazio ezberdinak, eta zentzu horretan, gure ustez, berritzaileenak, litzakienak, eta administrazioa implikauta darenak, eta hola, sistematizatzia eta ondo jasotzia kaso azterketa eran, bai. Izan deixela, batematek lortzen badau, eta hitzen badau, eta alon eskura jarrikoan zerbait. Eta hori, importantia pentsatzen jaku, ez? Bidia urratzen da benak, danondako urratu deixela, ez? Hori, uste dugu, importantia dela, eta bokazio hortatibo baiko fabrikak, eskura jartzean abe bai, lehen aipatutako herri erronka horrei aurre itxeko daukuen dana, ez? Zentzu horretan, eta, konkretura joan da, ikasturte honetan, burutako ikerketan jasotako elementuak eta ikerketa mardula da, baina horrekin bai nahi duz mintegi batzuk antolatu, bai nahi du lurralde baterako diseinatzia formazio konkretu bat eta piloto bat burutzia. Ez dakigu nun, noiz, ez dakigu baliabideik eukiko guenero, baina horrek dira asmoak eta erronkak. Eta gaur hemen zuekin konpartitzea importantia pentsatzen jakun, hori ez, markotik aratago zehaztapenetara aiegatzeko bai. Eta ez dakit, ja egizia esan 10 minutu pasauga, ez dakit galderak dauzkazuen, txatian zehose idatzi dozuen, bai, ointxe zabaldu dugu eta hainbat ekarpen dare, ez? Elena Errartek dino, baina eta aipatu dituzun elementu egituko nieke horiek orkestatuko dituen prozesu komunitario prozesuak,
Gorka egiak dino bainat esandakoari egiteko nioke diagnosiaren batera bizio elkarbanatu bat sortzearen beharra. Udalbiltzak esperientzia banku bat osatuta daukala, bebai, gehitzen da Gorkak, eta hor partekatzen dago, hartu eman. Eta Jaione Irasuk nabarmentzen dago egitetik, izatera jauzi egin, legintzaldi zikloetatik eta epe administratiboetatik at. Ez dakit, bainat erantzun nahi oso. Bai, ez, galderetara irekitzea, osea, norbete galderaren bati nahi baduela motzian erantzuteko orain preste hongo ginake, ja nahiz eta denboraz pasagean, baina, nahi dezutenekin, galderaren baldin badago, edo, hau ingo genuke, edo hau ingo zenukete, saiatuko erantzuten. Baina, komentatzeagatik, oso, komentario pertinenteak direla bat, Elena komentatzegunarekin, nik uste lurralde subjektu horiek sortzerakoan, askotan, lanketa dikotomiko horiek egin dira, hau da, udalgintza eta herrigintzaren artean, eta beti prozesu komunitarioari, hau da, komunitateari berari elementu bezala, elementu sozial eta lurraldetu bezala, ez zaio espaziorik eman, eta nik uste horrelako prozesuak hor izan behar dute oinarria benetan eraldatzaileak izango dira, orduan, nik uste marko horretan, komunitatearen paperaz, komunitatearen eraikuntzaz hitz egiteko asko daukagu. Eta bestea hori bizio elkarbanatua sortzea dena, ez zer esango, ni horren oso, ez dakit, tematuan agon gai bada, hau da, eraldaketa prozesuak egin nahi baitugu, bizio konpartitu bat behar dugu, baina gainera, ez dakit, errelato mito, emantzipatzaile bat behar dugu ere, hortik abiatzeko, nik uste egin nahi duguna, txikitik hasita, Ariane komentatu duna, proiektu batek herri batean, edo auzo batean sortu ezaken ilusiotik hasita, baina hortik haratago eraman hori, lurraldearen, ekonomiaren, lanketa konpartitu bat, hortik ere, guztiok estrategia horietan, bakoitzak bere lekutik eta bere kondizioen arabera, helburu berdinen bidean lan egiteko. Eta azkeneko aipamena ere hori aipatu eta ospotu, baina, pentsatze Jabik ere gaur arantzazun egon izan balitz, hartu eman ere aipatuko zula, udalbiltza ari delako, hainbat proiektutan, ekonomia sozial eraldatzailea, kooperatibismoa, lurraldea, hainbat elementu sartzen, pertsonalki pentsatzen dena oso interesgarria diela, eta hori, guztion artean sortzen goazen proiektu eta horien metaketa bat ere beharko dugu, bakoitza gure hildotik landu beharko dugu, baina goazen ez dut esaten proiektu bat egitea, askotan oso ikuspegi redukzionista daukagu horrekin, dena batean, anistasun hori, sare moduan ulertu ezagun eta goazen denok egitera gauzak. Galderaren badago, Bai, hemen Gorka egia galdetzen dau questions atalean, transizio energetikoen herri mugimenduarekin batera, proiektu bat martxan jartzeko herri auzo komunitate baten bila nabil, baten bat prest. Eta bai, zentzu horretan, posgarritza daulako galdera bat ikustia zegu, jardunaldi fizikoak, baina hau sare moduan ulertzen dugu eta hemen, sortu aldian elkarrekintza horreko oso importantia pentsatze jaku, eta aurrerantzian jakin lehen aipatu da beinatek hasieran, baina komunikazio zuzena eukiko duzuelako fabrikatik, zuzenian jasoko duzuela deialdixak, eta orduan zentzu horretan baten bati interesa galtzen bada, horre gongo dela, baja emoteko aukera zuen e-mailetan, hortaz, azke sentidu horretan guk bai datu base honetik tiratuko duela, hildo honi aldo duen einean, eta euskoen baliabideekin bultzada bat emoten jarraitzeko. Ez dakit, ordulaen berandu gabiz, ez dakit bukatu inbiako genke, bainat agurtu nahi dazuz. Bai, alde batetik zeari, Oñatiko udalari bereziki berriro
eskerrak eman eta Gandiagako langilei ere, azken, bat, zeagatik ez, predisposizioagatik, baina bestea ere, bi aldiz saiatuko dalako dena martxan jartzen, lan asko egin dugu eta azkenean ez da gauzatu, ez? Eta, hala ere, tratua eta oso ona izan da horregatik esker bereziak eman nahiko nizkieke alde batetik. Eta beste batetik, hori, Arianeko hain aipatu duna, honek ere, webinar saio batzuk bihurtuko diren arren, ez? Eduki hauek webinar saio batzuk bihurtuko diren arren, guk bi helburu baditugu, ez? Bat, hemen elkartzen garen jende eta eragileen artean, sare bat egitea, udalgintza eraldatzailearen inguruan, praktikak, estrategiak, iritziak, pentsamendua elkar banatzeko, eta hori egiten saiatuko alde batetik, baina beste batetik ere, ikusiko dugu aukera daukagun baliabidea ditugun edo ez, baina asmoalitzak ere, orain indeguna da, Arantzazukoa, eramango dugu formazio saio batzutara, baina aukera ikusten badugu, saiatuko gea, formazio horiek ere denboran eta edukietan zabaltzen. Oraindik izen provisionala daukan, udalgintza eraldatzaileko eskolatxo bat edo sortzea nahiko genuke. Ikusiko dugu, aldegun, bai testuinguruagatik, gure indarragatik eta denagatik. Baina hori egiten saiatuko gea. Eta bukatzeko esatea ere, kofabrika, hau da, proiektu gintzarako eta ekintzaientzako kofabrikaren izen ematea irekita dagoela. Orduan, gonbidapena egina. Bai, ez, ja nik uste dut bukatu inbiako ginoala, ez badago beste galderaik eta jakin oin behin bukatzen danian webinarra zuedanok parte hartu, azkenian parte hartu ero konektatzeko aukeraik ez da benak euki, jasoko da bela webinarra berriz webgunean, bai, webgunean e-mailean jasoko zue e-mail bat oin bertan, esanaz, aukera daukazuela berriz ikusteko, ero ez dana konektau, ikusteko aukera eukiko da bela. Hortaz, jarraituko bela hartu emonetan, eta eskerrik asko hemen hurbiltzearren. Lastere arte. Bai, esker denoi, eta hurrengora arte.